gaurko jardunaldi hontan ez bereziki toki eman nahi izan diegu lurraldeko hainbat esperientziei. Xabier Godasek orain esatezun hortatik ez, komunitate hori indartzea helburu dutenak, harreman, dinamikak, binkuloak indartu eta sortzeko, badutenak ez zeharka edo erdigunean guztiek dute hori helburu, 6 praktika izango dira gaur aurkeztuko ditugunak, eta bai adierazi praktika bakoitza edo praktika prozesu egitasmo bakoitzak egoera ezberdinean topatzen dela, batzuk bukatutako prozesuak dira, beste batzuk martxan gaur egun funtzionamenduan eskuartean dauzkagun egitasmoak dira, orduan, alde hortatik aniztasun hori ere bilatu nahi izan dugu, eta aniztasun horrek ere izango du seguruenik isla da, hemen emango den elkarrizketa termino hauetan, 6 praktika dira, eta aldiro, ikusiko dugu, aniztasun hori nola kudeatzen dugun, da nola ematen ditugun elkarrizketa horiek, aurkezpen horiek. Hori esan da, praktika bakoitza aurkezteko, 2 lagun gonbidatu, edo 2 lagun eskatu diegu, 6 kasuetan 2 lagunen gonbidatzeko, hain zuzen, rol, ardura edo ikuspegi ezberdin batetik parte hartzen dutenak, edo prozesuaren ardura dutenak, edo parte hartzen duten pertsonak izan daitezen, eta horrek, aukera emango digu, praktikari ere, angelu edo perspektiba ezberdinetatik begiratzeko. Hortaz gain, 2 lagun hori ez gain, eta gero garik igual Tolosako kasua ere azalduko digu, eskatu diogu ere, ohituta gaude horrelako elkarrizketa askotan, zer egindan, prozesua nola izan den, ze urratxe eman diren, zenbat jendek parte hartu duen, horrelako gauza kontatzea, eta hori garrantzitsua da, eta gaur ere hori laburki kontatzeko eskatuko diegu, baina bai egin dugu ere ahalegin bat, zer pasatzen ari den edo zer pasadan ikusteko. Ze aldaketa ematen ari diren, ze zailtasunekin topatzen ari diren, horri nola ari diren erantzuten, bai, pixkat hori ere bilatu dugu, azkenean prozesu hauetan bizirik dauden bestelako elementu horiei ere begiratzeko asmoz. Eta hori kontuan aukita, gaur gonbidapena guztiei, entzute aktibo hori iteko, eta zuek ere, zuen prozesu udal erakundeetara ere, horiek eramateko eta jasotzeko. Hau esan da, ingo dugu ordu erdiko elkarrizketak aurre ikusi ditugu, eta ondoren 5 minutuko edo galdera erantzunetarako tartea zabalduko dugu. Hori izango da dinamika. Orduan hau esan da, dagoeneko ja hemen nerekin eserita garikoitz leku ona daukagu, gari komunitatea eta gobernantza saileko arduradun teknikoa da Tolosako udalean, eta zehazki auzoekin egitasmoa aurkeztera dator, aurkeztera gonbidatu dugu. Auzoekin bada parte hartzea tresna gisa, auzoei modu orekatu eta integralago baten erantzuteko helburuarekin jaiotako egitasmo bat. Orduan nahi bazu, igual, abia puntua konpartitu. Eguerdion, egunon. Aurki bat falta da, baina ni oso ondo akonpainatua sentitzen naiz, atzo gauean bertan auzotarrekin nengoen, eta ez egotea bada gure eguneroko errealitatearen adierazpen bat, kasu honetan ausentziak baita ere erakusten du presentzia bat beste modu batean. Azken finean, gertatzen zaiguna da gizarteare nekatuta sentitzen dela hainbat momentutan, eta administraziotik
beraien gana jotzen dugunean, badagola nolabaiteko errezeloa edo mesfidantza bat, zerbait berria planteatzen duzunean, ez? Orduan, saiatu nintzen norbait ekartzen, baina ez nuen lortu eta esan, jode, erabiliko dut modu positiboan, ezta? Adierazteko, gure proiektu honek baditula hainbat interrogante bere gainean eta eragiten ditula hainbat mesfidantza aurkakoa demostratzen ez den bitartean, bai? Orduan, hau esan da, saiatuko naiz pixka bat, nik ere baitare orain improvisatuko dut eta lotuko dut entzundakoarekin ea kapasa naizen mantentzeko behintzat ari hori, ez? Eta ez dadin izan horrela, ez dakit, esposizio bat, metodologian inguruan, baizik eta gehiago irakaspenen inguruan eta bizipenen inguruan, zen ikuste dut horrek laguntzen dula lurreratzen pixka bat hau guztia, ez? Badaukat aurkezpen bat, PTP batean zagoena, eta orain PDF-era pasatzean Europatik Euskadirako saltori eragin duena, baina, bueno, ez naiz gehiegi zentratuko hemen, baina, kapasa naizen, ondo erabiltzeko. Bai. Bueno, aurrekariak, kokatu gaitezen. Auzoekin egitasmoa ez da berariaz Tolosako udalak sortutako egitasmo bat. Askotan, administraziotik inspiratzen gera beste esperientzietan, eta lehen aipatu den ekosistema filosofia horretatik Irunek aipatu duena, eta baita ere Xabierretik atera den referentzia horretatik, nik uste dut denok dugula denon beharra. Eta bere interbentzioa entzun da gero eta hausnarketa horretan non esaten zanez, administrazioa orain dedikatzen garela pixka bat komunitatea sortzera. Konturatu naiz, nik 2015an gure departamentoa sortu zenean, bueno, ez zen departamentoa, 2019 sortu zen, baina 2015an batzorde informatiboa sortu zenean, jarri zioten izenari eutsi izan bagenion, ni gaur ez nintzen hemen egongo. Garai horretan sortu zuten herritarrekiko harremana, partaidetza, komunikazioaren gizartea eta gardentasunaren udal zerbitzua. Horrela izena zuen. 2019an Prometeakin eta egindako prozesu baten baitan, eta nik deitzen dut horrela karikaturizatzeko funtzionarioak eta zerbitzarien publikoen arteko lehia baten ondorion, lortu genuen konbentzitzea gure departamentuak komunitatea eta gobernantza izena behar zuela. Izatez, eginkizunari dagokionez ez genuen ezer aldatu, baina titulu horrek eman gintuen beste eszenategi batera. Orain, 2019tik orain arte kasik 6 urte pasa diren hauetan, albidetzen ari dena kultura aldaketa bat udaletxe barruan. Galdera batzuk egiteko moduan aldaketak eragin dituelako, ez? Lehen, edozein proiektutan, edozein proiektu herritarrekin partekatzen ziren horietan, galdetzen zitzaion partaidetzari nola ingo dugu parte hartzea prozesu honen baitan. Kate begi bat gehiago balitz bezala. Baina titulu horrek, komunitatea eta gobernantzak, eragin du gure departamentuan kokatzea hainbat proiektuen lidergoa. Bestela, etzana egingo. Ikusiko gintuzten tramite bat bezala, eta ez nolabait lidergoko sustatzeko departamentu bat bezala. Eta horrek albidetu digu adibidez, zaintza alorrean diagnostiko eta plangintzaren jorraketa, migrazioa, berdintasuna eta gizarte zerbitzuarekin batera jardutea, bertan akordioak hartzea, baina lidergoa guk egitea. Bestela norken emango zuen gizarte zerbitzuak. Edo auzoekinen kasuan, nork hartuko luke motxila, hirigintza obrak eta zerbitzuak. Ze auzoen beharrak entzuten badituzu, 80% dira porlanarekin zerikusia duten eskaerak. Eta daukasun harremana da, auzoak eskatzen du, udala ematen du. Aldiz, gure departamentuan kokatu izana lidergori, ez dugu galdera egin, nola kokatuko dugu partaidetza prozesu auzoekin proiektuan baitea? Baizik eta galdera izan da, nola ingo dugu diagnostikoa, nola ingo dugu plangintza? Eta guzti horretan, modu natural batean txertatu izan dugu partaidetza. Herritarrei espazioak albidetzea. Orduan hau da pixka bat, ideia bat, nik diban honetatik egiten dudan hausnarketa kontuatu nahi zelako, zerk ekarri dit gaur honea, eta konbentzitu nago
bestela ez nintzala hemen gaur egongo. Orduan, bazago nolabaiteko haserre bat, neke bat, auzoen partetik, erlazio dinamika horretan bazaudelako auzo antolatu batzuk, eta beste batzuk ez antolatuak, Tolosan auzoak asko dira, anitzak dira, eta realitateak ere araberakoak dira. Baina udalak ez zaukan nolabait auzoen beharrei erantzuteko sistematika bat, ez zaukan eredu bat. Eta zeinek zuen antolakuntza gehiago edo presio gehiago egiten zuen, udalak saiatzen zen horrei erantzuna ematen, eta besteak gelditzen ziren bigarren maila batean. Eta orduan, hemen aurrekarietan esan dezakegu, gobernu berria hauteskunde irabazi aurretik, gontzala auzo elkarte desberdinen aldetik enplazamendu bat, udal gobernu etorkizuneko horrei esaten, mesedez, harreman marko bat ezarri behar zuela auzoen beharrei erantzuteko. Esaten duan bezala, auzoen beharra hori oso lotuta porlanarekin. Hori zan aurrekarietako ingredientetako bat. Gero gu, partaidetza alorrean aurrekontu parte hartzaileak lantzen genituen. Baina genuen metodologiak ez zigun gehiegi konbentzitzen eta praktika akats joko horretatik kontuatzen ginen lobiak sortzen zirala, desorekak auzo desberdinen artean, zeinek zaukan muskulo gehiago, biztanleria gehiago, proiektuak aurrera ateratzen zituen, besteak gelditzen ziren proiektuak aurrera atera gabe, eta orduan baita ere bazagoen hor nolabaiteko ezin egon bat, ez? Eta egoera horren aurrean, behin gobernua eratu zenean, ordezkari politikoek egin zuten azan, eutxi auzotarren enplazamendu horreri, eta egin zuten bilera erronda bat. Eta bilera erronda bat auzo guztiekin eta diagnostiko politiko bat egin zuten. Eta diagnostiko politiko horren emaitza gisa ikusi zuten egiazki behartzala herritarrekin eta auzotarrekin, herritarrak auzo elkartetan antolatuta, harreman eredu bat ezarri beharra zagoela edo martxan jarri behartzala. Eta mandatori ez zitzaion iritsi hirigintza obra eta zerbitzuari, naiz eta diagnostiko horretan, esatuan bezala, eskaera gehienak departamentu horrekin lotura izan. Baizik eta iritsi zitzaigun guri, komunitate eta gobernantzari. Eta noski, esan dudan bezala, guazi ginen esker eskubi esperientzia desberdinak bilatzen, geografia desberdinetatik, eta iritsi ginen galdaka ora. Hemen dago Unai Amezaga, gure artean, bertako teknikaria. Eta hori izan zen argizpi bat. Argia jartzea genuen behar horrei, zergaitik, galdako udalean lideratzen ere izirelako antzeko proiektu bat. Eta Unairi esker ezagutu genuen Nomad, Nafarroan kokatutako kooperatibat, zeinak metodologia horretan lanketan parte hartu zuen. Eta azken finean horrek egiten du, ez? Bilatze horretan, soka horreri segide ematea. Ordun, zer egin genuen ondo? Batetik, nik uste dut, komunitate eta gobernantzaz departamentuan kokatzea ardura hori edo lidergo hori. Eta gu genuen hipotesi bat, auzotarrek zuten antxietate hori, mesfidantza hori, haserre hori, rebajatu beharra genuela. Eta orduan, gure erronka gaur egun da nola erantzun beraien eskaerei. Logikoki, beraiek lasaitasun horretatik hasi daitezen bestelako beharretan existitzen direnak ere zentratzen dirala behar komunitarioak. Baina gure hipotesia da, ez badegu erantzuten, jada duten motxil horreri edo karga horreri, mesfidantza karga horreri, zaila izango zaigula baita ere beraien begirada zabaltzea eta zentratzea guri interesatzen zaizkigun beste proiektu batzuetan ere. Orduan, zein zen xedea? Marko bat adostu genuen beraiekin, zero fasea deitu genion. Eta zero fase hori klabea izan zen. Zertikan hor, ezartzen zen marko parte hartzailea izan zen udal gobernuan landua, baina gainontzeko alderdiekin kontrastatua, teknikariekin kontrastatua eta auzotarren ordezkaritza batekin kontrastatea. Orduan, joko arauak modu parte hartzaile batean eraikiak izan ziren. Eta orduan xedea zen, hor jartzen duen bezala, auzo guztien garapen integral eta orekatua sustatzea, eta herritarren parte hartzearen eta ekintza komunitarioaren bitartez egitea. Zergaitik, prozesu edo proiektu honen bitartez albidetu nahi dugulako ere herritarren erabaki ahalmena handitzea.
Hori lotuta dago pixka bat aipatzen izuen aurrekontu parte hartzaileen kontuarekin. Azken finean, hemen bermatu nahi dugulako auzo guztiek eukitzia diru kopuru bat, zeinak beraiek erabakiko dute zertara bideratu. Horrela, oreka hori bilatuz auzoen artean. Eta, noski, udala eta auzoen arteko nolabaiteko gobernantza kooperatibako eradu bat finkatza. Eremu bakoitzak bere realitatea du, orduan araberako harreman eredu bat indarrean jartzea. Hainbat fase eman dira, baina importantena, saltatuko dut. Personak, esan du, individualismoaretik, auzotarrak ere ohituta daude, auzo bezala jardutera eta bakarrik beraien auzoan pentsatzera. Baina denok dakigu udal baliabideak mugatuak dirala. Eta modu ordenatu batean iritsi nahi balin badugu auzo guztitara, egin beharra daukagula gure kapazitateen arabera. Baliabideak eta denborak mugatuak dira, politikoan denborak batzuk dira, herritarren denborak beste batzuk dira, teknikarien denborak beste batzuk dira. Orduan, jakin bagenekien ezin genuela 20 piko auzorekin modu ordenatu batean aurre egin proiektu honen bitartez. Eta horregaitik planteamendu izan zen Tolosa 8 eremutan banatzea. Noske, horrek eragin zituen lehendabiziko frikzioak auzo elkartekin, bereziki antolatuta zeuden eta muskuloa zuten hoiekin. Ze beraiek uste zuten beraiek bere horretan, bakardade horretan nahikoak zirela udalarekin harremantzeko, eta ez zutela bestelako auzoen beharrik, baina guk behartu genuen edo probokatu genuen honekin, eta Galdakaoko esperientzia ikusita, behartzea auzoak ere beraien artean hitz egitera eta adostera. Beti ere, noski, bakoitzaren errealitate eta beharrak kontutan hartuz. Orduan, horrekin erakutsi nahi dut, batzutan ematen duela, danara iritsi behar garela, baina batzutan egokitu behar dugu errealitatea gure kapazitatera, eta ariketa zintzo bat egin behar dugula. Eta sistema honek ahalbidetzen zuena zen, ariketa hori egin genuen esan gero teknikariekin. Zenbatetan harremandu gaitezke gutxienez urtean zehar auzo elkarte bakoitzekin. Noski gero sortuko die behar espezifikoak, urgentziak eta bestelako egoera batzuk zein bildu beharko zaren. Baina gutxienez guztiekin zenbatetan. Esan genuen, gutxienez bitan. Bai? Baina hori egin genezaken sistemaren bitartez. Horrek suposatzen du 8 biderbi, 16 bilera gutxienez badituzula urtean eremuekin. Daukan erronkarekin dauda hainbat auzo eremu baten barruan. Bai? Hori izan zen, pixka bat egin genuen plantamentu bat. Eta urtengo urtean, nola izan den proiektua martxan jartzeko urtea, paraleloan hainbat lanlindotan murgilduta gaude. Auzoekin proiektua jartzerako orduan, despliege egiteko proiektua ezin genuen 8 eremutan batera egin. Azken finean, departamentu ponposo bat daukagu, komunitate eta gobernantza, baina partaitza teknikaria bakarra da. Orduan, kapazitateak noski kanpo laguntzarekin, baina iristen garen tokira. Orduan, erabaki genuen 3 eremu piloto aukeratzea. 3 eremu errealitate desberdinetakoak. Batetik erdigunean zegoen eremu bat, Bidebieta Izaskun Iparragirre auzoak osatutakoa, beste bat, pixka bat esango dugu, degradatuta dagoen eremu bat, zergaitik da Tolosan geratzen den garapen urbanistikorako eremu bakarra, zen erdigunean dala San Esteban, baina nola ez den iristen garapen urbanistiko hori, gertatzen nahi dana da nolabait auzoa utzia sentitzen dela, eta egiazki industria zarkitu asko dago, abandonatutako eraikinak, eta orduan bazaukate handicap hori. Eta gero landa auzoak. Zergaitik, Tolosan baditugulako hainbat landa auzo, eta gutxienez, horiek eremu batean sartzea, ezen erronka makala, baina bai bazagon hor nolabaiteko justiziazko behar bat, erantzun behar bat, beti, aipatu dan logika horietatik, kanpoan geratu dielako, zerbitzu edo diru aukeretatik aparte geratu zielako. Orduan, 3 eremuak gaude auzoekin proiektuaren murgilduta, baina alere, gainontzeko 5 eremuetan, auzoen maila karrila deitu diguna, biltzen ari gara
urtean bitan gutxienez, politiko-teknikoki, behaien beharrak entzuteko, udalak erantzunak emateko, eta hurrengo urteko jarduna aurrikusteko. Zein da diferentzia? Aurrekontuei dagokionez, erdigunean daukazuena? Auzoen mailan ez dute egin, oraindik, ez dielako sartu auzoekinen karrilan, ez daukate diagnostikorik, ez daukate plangintzarik, badaukate diru poltsa bat, 60.000 eurokoa, gero diruena esplikatuko dut, baina ez daukate azken hitza. Auzoekinen kasuan, diagnostiko bat dagoenez eta plangintza bat dagoenez, badaukate diru kopuru bat eta beraiek dute azken hitza erabakitzeko ze proiektutara bideratu egitasmoak beti ere lerrotuta balin badaude diagnostikoan esaten duenarekin, plangintzan adostu denarekin eta proiektatzen dutenarekin. Bai, poliki-poliki, hurrengo urtean 2026an beste 3 eremuk salto egingo dute auzoekinen karrilara. Eta horrek suposatzen du, eremu bakoitzean eukiko degula diagnostiko integral bat, plangintza bat, eta urtez urte joango garala horren implementazio eta jarraipena egiten. Bai, orduan, aurten gaude urte komplikatu batean. Konfluitu behar diralako, orain arte indarrean genituen hainbat karril. Hau diet datu batzuk, ez dutena garrantzi berezirik, baina hau bai dala hurrengoa importantea, eta da erabaki plataforma. Galdaka hori esker ezagutu genuen Decidim edo erabaki plataforma. Auzotarren eskaera bat zan tipikoa, ez? Gu biltzen gera udalarekin, kontatzen dizkigu gure gauzak, baina gero bueltan ez zaigu ezer etortzen. Ez daukagu informaziorik, ez dakigu nola jarraipena egin hitz egiten denari, hitz egin dugunari. Orduan, erabaki plataformak, berezik esango nuke momentu honetan, ezarri berria denez, eukidula arrakasta handia teknikarien artean. Zergaitik, ze alorre da zerbitzu desberdinetatik martxan jartzen dira partaitza prozesuak, baina tresna horrek ahalbidetzen die prozesuari orden bat ematea, eta nolabait bertan dokumentatzea egiten den guztia. Hau da, erabiltzen dute kasik, ez dakit, Excel karpeta bezala, esateko, bira, hau egiten ari gara, eta gainera ikusten da. Orain arte, ez genikien non zintzilikatu, non jarri, erabaki plataformak ahalbidetzen du, baina guretzat oso importantea da, eta posiluzu mugitu pixka bat gora, eta galdaka sartzen bazeate ere ikusiko zuen, geldi hor mesedez. Hor daukau prozesu aktiboak, ez? Eta hor ikusti dituzu 3 eremu pilotoak. Honek ahalbidetzen duena da, martxan jarri ginenetik, 2025ko martxoan, egin ditugun bilera guztiak hor jasota daude, deialdi guztiak, bilera hoien kronikak, landutako dokumentuak, egin ditugun diagnostikoak, lantzen ari garen plangintza, hor dana zintzilikatuta geratzen da, horrek ahalbidetzen du trazabilidade bat, gardentasun ariketa bat da, eta importantena, edozein persona zar daiteke eta kurioseatu. Baina bertan parte hartzeko edo interaktuatzeko erregistratu bartzara. Erregistratu alizateko erroldatuta egon bartzara, eta jarraitu ditzazkezu prozesuak. Hortik aurrera jasotzen dituzu aldaketa guztiak, etzera ibili behar informazioaren atzetik, baizik eta dena iristen zaizu. Orduan hori bada errestasun bat herritarrei begira informazio eskuratzeko orduan. Eta baditu bestelako potentzialidade batzuk. Hor badaukazue energi komunitatearen egitasmoa, egintzan inauteritako kontzertutako aukeraketarako, talde aukeraketarako konsulta, hau da, ahalbidetzen du prozesu desberdin haunitz bertan txertatzea eta interaktuatzea modu desberdinetara herritarrarekin. Eta gainera, ahalbidetzen du ere egitasmo desberdinen baitan proposamenak egitea eta inkluso eztabaidak sortzea. Gu ez gara iritsi horretara, baina hori gertatzen denean, honek ahalbidetuko du debate publikoa bertan kokatzea eta modu ordenatuagoa batean egitea. Zergaitik besteak beste identifikatu bartzarelako. Gero jarriko duzu zure izena edo ez, baina erroldatuta zaudenez eta erroldaren bitarte zure nan zenbakiekin sartzen zarenez, egiten dituzun ekarpenak, sustatzen dituzun eztabaidak, ordenatuagoak dira, beste tono batean dira, ez da sare sozialetako tonoa, bai?
Orduan, bada plataforma bat interesgarria, uste dut komenigarri zaizuela ez baduzu ezagutzen, behar bada gehienek bai, baina bertatik bueltaxka bat ematea, eta ikustea zertarako balioen, bai? Orduan, oraintxe zertan aurkitzen gera, ikusten duzun, abiatu ginenetik egin dugun ibilbidea, Tolosako mapa, Oria ibaia, 0 fasean hasi ginen, markoa adostu genuen, lehenengo fasean 3 eremutan egin dugu diagnostiko integral bat, metodologikoki zer suposatzen du 3 eremutan egin ditugula inkestak, baitare, eztabaida taldeak, sakoneko elkarrizketak, tailer irekiak, deribak, hau da partaidetza ikuspegitik metodologia guztiak denak txertatu ditugu, eta oraintxe gabiltza plangintza zehazten, 5 urterako plangintza, eta 2026 urtean eukiko dute boltsa simbolikori 60.000 eurokoa. Zertik 60.000 euro? Azken finean gentozelako aurrekontu parte hartzailetatik eta aurrekontu parte hartzailetan genituen 500.000 euro, eta nola proiektu pilotua den aurtengoat ikusi nahi dugu, nola funtzionatzen duen implementatzeko beste eremu batzutan urrengo urtetik aurrera, mantendu duguna da diru poltsa berdina. Diru poltsa berdina hori 500.000 zatikatzen baduzu 8 eremutan ematen duena. Ajusteak zeren arabera ingo dugu? Eremu bakoitzeko biztanleriaren arabera. Baina orain baditugu diagnostikoak, eta diagnostikoak erakusten ari digu, eremu bakoitzeko errealitate soziala oso desberdina dela. Eta orduan behar bada, hemendik aurrera, poltsa horiek ajustatzerako orduan bestelako aldagaiak erabili ditzazkegu. Gizartearen zaurgarritasun maila, edo X faktorearen arabera. Orain arte, ezin genuen egin. Diru poltsa hori dator aurreko historieta horretatik, aurrekontu parte hartzailea 500.000 euro, ez du nahi esan, etorkizunean poltsa hori handiagoa izan ezin daitekenik, ez? Orduan, ez du nahi esan ere, bertan detektatu ditugun behar eta premiak ere, erantzun behar direnik poltsa horien kontura. Baizik eta honek ematen diguna da, diagnostiko bat, plangintza bat, proposamenen lehen bat, eta batzuk joango dira, beraiek erabakitzen dutelako aurrekontuen kontura, baina bestelako proiektu batzuak duten entitateatik, dimensioatik, eta suposatzen duten denboragatik edo fase eta volumen ekonomikoagatik, hoiek, jada zer nahiago dute gehiago hirigintzakoek, edo obra eta zerbitzukoek, eukitzea lehentasunak markatuta baino, eta hortarako dituzte mantenu planak eta inbertsioen atala. Noski, hau dena jostea internoki, jaro, zer gaitik, komunitate gobernantza, ez zuena egon behar hemen, sistema tensionatzen ari da. Eta bihar, dauka, bilera bat, nire zinegotzea, Josu eta Bio daukagu, mugikortasunakin, obra eta zerbitzuak, hirigintza, patatin patatan, hau da, afektatuak diren, zertikan lehenengo eskaera guztiak oso zentratuak daude porlanean, daukagu bilera bat esplikatzeko, orain dauzkatela 3 aste, ia 4, informatzeko teknikoki auzotarrek egindako proposamen guzti hauek. Orduan, horrek eragiten du tensioa administrazioaren barruan, baina tensioa bere horretan ez da txarra, baina hemen importanteana da, ez baginen komunitate eta gobernantza deituko, mandatua ez balitzateke gure departamentuan eroriko, momentu honetan komunitate eta gobernantza ezen izango Tolosak orain arte auzoekin harremantzeko zuen sistema horren baitan aldaketarako agente bat. Eta momentu honetan, komunitate gobernantza gara aldaketarako agente bat etxe barruan. Eta erronka dugu, sinesgarritasunari dagokionez, herritarrekin, auzotarrekin. Beraiek badituzte beraien erronkak. Auzotarren arte, beste auzodekin harremantzu, baina, ojo, momentu txiki bat nahikoa izan da, muskulirik ez zuten auzotarrak saretzen hasteko. Eta bidebietan ez zegoen elkarterik, izaskun iparragin ez zegoen, eta orain saretzen hasi dira. Ikusi dute potentzialitate hori. Eta etorkizunean zer ekarriko du? Balin baditugu 8 eremu diagnostikatu, planifikatu, eta beraien proposamenak lehen etxita, zergaitik esan tolatu herri behatoki bat guztien ordezkaritzagatik herri irekarketa bat egiteko beharren eta erronken inguruan. Eta joaten bagera aruntzago, zergaitik ezazin hori foro bat elikatuko duena herritar batzar iraunkor baten balizko erronkak edo dilemak herri ikuspegi batetik.
dana konektatu daiteke. Gauza batek bestera eraman dezake. Jakin behar duguna da, neurtzen norainon iritsi gaitezken eta non dauden gure indar eta lehentasunak. Baina amesteagatik, haraino iritsi gaitezke. Orduan, hemen gaude, urrengo urtean, 3 eremutan hauetan ingo duguna da, jarraipena, implementazioa eta prozesu honetan nahi genuen baitare, erabaki beraiekin zer nola ingo genuen harreman hori, talde motor bat nahikoa den, kontseilu bat eratu behar den, alderdi desberdinak zer rol eduki behar duten eta zerbait formalagoa nahi duten edo ez, hori dena kokatuko dugu urrengo urtean, eta azkenik, jada, egin duguna da, atea dien proposamen guztiak, oso lotuta, esan duan bezala, porlanarekin, karo, gero tokatzen zaigu hoiei erantzutea, eta kontuatzen gera, gaur egun, badirala, zeinbait eredu, jarraitu beharrekoak direna, gero diru laguntzetara iritsi nahi badugu. Orduan, galdetu genienean, gobernuari nola nahi ditugu antolatu proposamen guzti hauek, noski, egin ziteken modu desberdinetara. Bai esaten zan, azken finean, proposamen guztiak bat egin behar dutela gobernuan planaren printzipio edo balioekin, baina gero gaur egun badakizue tokiko hiri agenda dela eta garapen jasangarriko helburuekin loturik, diru laguntza deialdi asko lotuta daudela baldintza hoiekin, eukitea lotura bat edo justifikatzea lerrotze bat helburu hoiek betetze aldera. Orduan ikusi genuen interesantea, proposamenak sailkatzea honen arabera. Orduan, implementazio eta jarraipen horretan proposamen guztiak txertatu ditugu 10 kaxatxo hauetan. Armairu bat izango balitz eta horiek kajoiak, proposamen guztiak batzutan, eremu batzutan, kagoi batzuk utxa daude eta beste batzuk kamiseten atala gainezka. Edo kuleroak eta gutxigo, berdina. Hemen gertatzen da berdina. Denek errealitate desberdinak dituzte eta beraien begiradatik lehentasunak igual kaxa batzutan daude eta beste batzutan ez. Gure ardura da baita ere, beraiek ikusten ez dituzten behar horiek detektatzea eta proaktiboak izanik saiatzea baita ere ekarpenak egiten. Ekarpenak jasotzen ditugu auzotarretatik, baina teknikariek duten ezagutzatik ere planteatu ditzazkete erronkak eta proposamenak. Bai? Orduan, hau da auzoekin.